Txikia nintzenetik oso berezia izan da aitarekin itsasora irtetea. Zaila da azaltzea. Gehien dakien arengandik ikastea da. Xehetasun bakoitza planifikatzea, norabide bat aukeratzea, eta konpainiarik onenean egitea. Esperientziak partekatzea, erlasatzea, eta askatasunaz gozatzea da. Gehien behar denean lasai mantentzea da. Babesa sentitzea, eta konfiantza izatea. Berarekin itsasora irtetea, edo zer gertatzen dela ere, edo non egonda ere, behar dudanerako, beti hor egongo dela jakitea da. Kutxabank banka pertsonala. Konfiantzaren balioa.